Goizeko 3:01 pronostikoak hautsiz Muruak eta Gabirondok 22 eta 16 irabazi diete Agirre eta Salaberriri Bilboko Deportibo pilotalekuan. Gogora ezagun Asier Agirre Jonander Peña ordezkatu duela gaurkoan, atzo Tolosako aurrelariak tafaian jokatu behar izan baitzuen Imazekin batera Peio Etxeberria eta Rezustaren aurka, eta irabazi egin zuen gainera, eta honen beste Zartola Imaz bikote titularra oraindik ere aukera matematikoekin utzi. Eta, egia esan partida ona jokatu dute gaur Muruak eta Gabirondok. Gogora ezagun aurreko jardunaldian biek galdu egin zutela, batetik Agirrek jokatu zuen kasu honetan ere Salaberrirekin Idiazabalen eta Dario eta Lozaren aurka galdu egin zuten, eta Muruak eta Gabirondok berriz Zubizarreta eta Arangurenen aurka tanto bakarrarengatik, baina galdu egin zuten baita ere, eta horrek Zubizarreta eta Aranguren bizirik mantendu zituen azken jardunaldira arte. Partida hasieran Muruak eta Gabirondok nagusitasun handia erakutsi dute, Ruben Salaberrik atzean sufritu du, baina ikusi du hala ere jokatzeko zegoela Ruben. Asko astindu du pilota, asko harrotu du, baina Gabirondok ere hasieran bikain eutsi dio. Hala ere, izan dira bi tanto nolabaitean erabakigarriak edo izan zitezkeenak partidaren amaieran batez ere, eta Arkaitz Gabirondo pare batetan irristatu egin da. Ez dakit pilotalekua irristako rote zegoen, edo zola horrek, zola latza izateak ere batzuetan irristatu egin ohi du, kontua kontu pare batetan irristatu egin da, eta tantoa alferri galdu dutela esan daiteke, eta hasieran nagusi izan badira ere, gero Agirrek eta Salaberrik pilota aldatu dute, eta partida hasieran Asier Agirre erabat desaktibatuta eduki dute. Murua eta Gabirondo nagusi izan dira, Murua ere pilota ongi mugitzen eta Agirre erabat defentsan aritzera behartuz egonda, baina gerora pilota aldatu dutenean Asier Agirrek erabat irauli du bere jokoa, oso parte hartzaile aritu da, pilota kada bakoitzean mehatxu argiak eginez, efektoarekin, ormabikoarekin, eta hor une kritiko bat ere izan dute Muruak eta Gabirondok, biek ala biek pilota batzuk galdu dituzte, gainera Agirrek ere tanto onak egin ditu, eta Salaberri atzean bermearekin eta nagusitzen ikusi dugu, 12 eta 9 iritsi dira lehen etenaldira, partida nola hasi den ikusita gezurra zirudien egia esan alde horrekin iritsiko zirela, eta bigarren zatian ere tarte luze xamar batean behintzat aurretik joan dira. Muruak eta Gabirondo pilota dezente galtzen jarraitu dute, eta aipatu moduan une kritikoak izan dituzte. Hala ere 18 eta 16 aurreratu dira bigarren etenaldirako. Hor berriro ere Gabirondo pilota arrotzen eta Salaberriri gaizto jartzen hasi da, eta Salaberriri partida luzea izan da, partida gogorra, eta azkenerako fisikoki gehien erasan diona Ruben Salaberri izan da. Azkenengo tantu horietan erabat nagusitu ezinik ibili da, atzeko kuadroetan ere pilotak pixu gehiegi hartzen zuen beretzat, pilota garbiak ere galdu ditu, eta azken zati horretan txapelketa hasierako Ruben Salaberri hori etorri zaigu gogora, ez da irregularra, tarteka pilota kadagon batzuk eman bai, frontisa ongi baliatuz, baina gero pilota asko txapapera botaz eta abar, eta gaurkoan alaxe gertatu zaio, eta azkenerako 22 eta 16 Muruaren lana ere aipagarria, une kritikoa izan dute, baina ez da ezkutatu inondik inora arrasatearra, lanean jarraitu du, tanto batzuetan asmatu du, eta azkenerako puntua eraman dute. Honen bestez jada Murua eta Gabirondo 8 punturekin matematikoki finalerdietan izango dira, eta Peña eta Salaberri bikote titularra berriz playoffetako bikotea izango da, oraindik ere 7 puntu dituztela. Gogoratu beraz, Muruak eta Gabirondoko 22, Agirrek Peñaren lekuan eta Salaberrik 16 Bilbon.